entzuleok! Belarriak prest? Hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Berriz ere hemen gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Egunon guztioi eta ongetorri gaurko saiora. Egunero bezala hemen gaude. Gaurkoan ere askatasuna ikastetxeko 5 esatari gaude. Ibai, Izar, Jonibide Urreta, Ainhoa Bengotxa eta Aitana Goito. Urtero bezala euskara ikasgaian bat lehenengoko ikasleek egiten duten moduan. Hau podcasteko gure atala aurkeztuko dizuegu. Gaurkoan guri egokitutako nerabeak eta harremana gaiaren inguruan hitz egingo dugu. Lehenik adiskidetasunak eta maitasun harremanek gure nortasuna nola eratzen duten aztertuko dugu. Pertsonen artean loturak eratzen dira, harremanak sortzen dira eta denborarekin eraldatu egiten dira. Batzuetan harreman horiek indartu egiten dira eta besteetan ahuldu. Gure ustez prozesu hau guztiz naturala da eta gazteon artean ohikoa. Aipatutako harreman horiek ekintzen bidez eraikitzen dira. Lagunek eta bikotekideek elkarrekin eraikitzen dute konfidantza, sentimenduak adierazte dituzte eta elkar zaintze dute. Hala ere, batzuetan pertsonek haien arteko loturak apurtze dituzte edo haien harremanak zaintzea ahazte dute. Gure irudiko, jarrerak eta ekintzak funtsezkoak dira. Izan ere, elkarri gezurretan arituko bagina harremanak apurtuko lirateke eta konfidantza hori galduko genuke. Horretaz gain, konfidantzari lotuta adiskidetasunean hau ematea eta jasotzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Nire adiskidetasunean harremanetan hau egongo ez balitz harreman hori apurtuko nuke. Gainera egia esatea ezinbestekoa zaigu konfidantza sor dadin. Batzuetan ordea denbora falta zaigu eta gure artean sor daitekeen komunikazioa falta mingarria izaten zaigu. Gure ustez, elkar entzuteko prest egogon bagina, besteari leialagoak izango ginateke. Horregatik ezinbestekoa da komunikazioa harremanetan. Ni lotuta niri txikitan gertatutako esperientzia bat etorri zait burura. Herrian geuden eta nire betiko lagunak gezurretan aritu zitzaizkidala esan zidaten, eta haiengan nuen konfidantza guztia galdu nuen. Azkenik, harreman sakonetan ekintza konplexuak agertzen dira. Pertsona batek besteari gertakizun bat kontatzen dio, sekretu bat partekatzen dio, edo zuzena den bidea batak besteari erakusten dio. Batzuetan aukera bat ematen diote elkarri. Harremanetan denbora bat ematen diote elkarri edota laguntza eskaintzen diote elkarri. Gure ikuspegitik konfidantzarik gabe ezinezkoa da harreman on bat edukitzea. Laburbilduz, harreman guztien gakoa komunikazioan, konfiantzan eta elkartasunean aurki dezakegu. Hauetako edozein faltako balitz ez litzatekelako harreman on eta osasuntsu bat izango. Aurreko egunean albiste bat irakurtzen ari nintzen eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Idazlea Koral Herrera zen eta berari buruzko informazioa bilatu nuen. Koral Herrera idazle eta komunikatzaile bat da. Emozioi eta giza harremanei, maitasunari, genero indarkeriari eta emakumeen giza eskubidei buruz idazten du. Hainbat komunikabideetan artikuluak argitaratu ditu, eta batzuk irakurri ondoren oso interesgarriak direla esan aldut. Bai, Koral Herrerak asko hitz egiten du harremanei buruz. Baina, zer harreman mota aztertzen ditu gehien? Batez ere bikote harremanak. Maitasun erromantikoaren ideiak aztertzen ditu eta nola eragiten diguten azaltzen du. Zer esan nahi du maitasun erromantikoaren mitoaz hitz egiten duenean? Esaten du askotan sinesten dugula maitasuna sufrimendua dela, edo gure laranja erdia aurkitu behar dugula. Ideia horiek kritikatu egiten ditu. Eta zer proposatzen du horren ordez? Harreman osasuntsuagoak, errespetuan, berdintasunean eta komunikazio honean oinarrituak. Adibideren bat ematen du? Bai, adibidez, badio jeloskortasuna ez dela maitasunaren froga, konfidantza dela oinarria. Orduan, bere lana lagungarria izan daiteke gure harremanak hobetzeko? Bai, pentsarazten digu zergatik maite dugun modu batean eta nola egin dezakegun modu libreago eta osasuntsuago batean. Pasaren egunean podcastarentzako informazioa bilaketa egiten,
Maria Luz Estebanen medikuntza irakasle eta gizarte antropologiako ikertzailearen inguruko informazio baliagarria aurkitu nuen. Berak gorputzak, identitateak eta harremanen inguruko ikerketan gorputzak nola eragiten duen identitateetan eta genero identitateen, sexualitatearen eta maitasunaren arteko erlazioak aztertzen ditu. Nire ustez, harremanak egiteko orduan, gazteon artean gure itxura fisikoa eragin handia du. Zuek zer diozue? Nire irudiko gizarteak ezarritako estandarretatik ateratzen den guztia arraro bezala zalkatzen dugu. Eta besteek esango dutenaren beldur ez diegu aukerarik ematen ezagutzeko. Zurekin ados nago, baina egia da askotan estandarretatik ateratzen direnek ere honen beldur bere burua ere isolatzen dutela. Gainera, honi lotuta estandar hauek betetzen ez dituzten pertsonek edota gorputz ez normatiboak duten pertsonek zailago dute bikotekidea aurkitzeko. Gizarte bezala pertsona horiek maitasun harremanak egiterakoan fisikoki erakartzen ez gaituztelako. Alde batera uzten ditugu. Beno, gaia beste modu batean planteatu dezagun presio estetikoak beste podcast baterako emango liguke eta. Edonork honen inguruko zerbait komentatu nahi digu? Nik honen inguruan gutxi dakit. Atzo pentsatzen aritu nintzen eta gai honi buruz zenbait galdera suertatuz zitzaizkidan. Badakizu noiz den harremanen nazioarteko eguna? Bai, justo TikToken honen inguruko bideo bat ikusi nuen, eta uztailaren 20ean dela esan zuten. Zuek uste duzuen nazioarteko egun hau behar dugula? Nire irudiko honelako egun bat ospatzea sekulako tontakeria da. Azken finean inork ez dakielako ze egunetan ospatzen den eta harremanak egunero zaindu beharreko zerbait direlako. Aurkezpenean esan dugun bezala. Ez nago zurekin ados, eta esango nuke gure egin beharra egun hau sustatzea dela. Modu honetan jendeak eguna ezagutuko luke eta San Valentin eguna ez litzateke harreman inguruan ospatuko genuken egun bakarra. San Valentin eguna lotuta esango nuke amodio romantikoak idealizatu egiten ditugula. Eta egun horretan, bikotekidearik ez duten pertsonak gizarteak baztertzen dituela. Eta gainera San Valentinen pentsaera monogamoa zabaltzen da, eta harreman poligamioak ez ditugu kontuan hartzen. Gizarte bezala harreman mota hauek adarrak kontsideratzen ditugulako. Baina egia da baditu dela lagunak erantzunez gero, geroz eta gehiago ekiten diotela. Aitortu berra daukat ni horrelako naizela. Ni oso urduri jartzen naiz jendeak ez erantzuteak. Azken finean eguna pasatzen dugu mugikorrarekin. Azken finean eguna pasatzen dugu mugikorrari begira beraz. Azken finean eguna pasatzen dugu mugikorrari begira beraz. Baztertuta edo ignoratua sentitzen naiz. Baina ezin duzu horrela pentsatu. Egunean zehar milaka gauza gerta daitezke mugikorra alde batera uzteko. Beraz, edonork entzuten ez badizu, bere egoeren pentsatzen saiatu beharko zinateke. Beraz, edonork erantzuten ez badizu, bere egoeran pentsatzen saiatu beharko zinateke. Bai, arrazoia daukazu. Baina sentsazio hori izatea ezinbestekoa egiten zait asko saiatu arren. Baina egia esan nire mugikorrarekiko adizkio hori murrizten saiatzen ari naiz. Baina egia esan hori ez. Baina egia esan nire mugikorrarekiko adikzio hori murrizten saiatzen ari naiz. Ulertzen zaitut, gaur egun pantailak oso ugariak dira eta gure... Ulertzen zaitut, gaur egun pantailak oso ugariak dira gure egunerokotasunean. Beraz, hauek ustea oso zaila egitea normala da. Eta honi lotuta gure laguntaldeak guregan eragiten duten presioa gu sare sozialak edukitzeko. Adibidez, ni nire taldeko azkena izan nintzen sare sozialak edukitzen, eta denek barre egin zidaten honengatik. Ni ere azkenetako bat izan nintzen, haien taldeak sortzen zituzten elkarri idazteko eta baztertu egiten ninduten. Honek, haien ganoen konfidantza galtzera eraman ninduen eta taldetik irtetea erabaki nuen.
Atzera begira niri sare sozialak oso goiz utzi zizkidaten eta nik onelako taldeak sortzen nituen. Ez genekien hainbesterainoko eragina zutela besteongan, baina orain zuk esaten duzula gure taldetik ere neska bat alde egin zuen. Zuek horrelakorik bizi alduzue? Zoritzarrez bai, baina ez lagun taldearekin, izandako neska lagun batekin. Nik ez nuen sare sozialik eta berak Instagramen bidez adarrak jarri zizkidan. Honen erruz pertsona oso jeloskorra bihurtu nintzen eta izandako hurrengo bikotekideekin asko kontrolatzen hasi nintzen. Nik ere horrelako egoera bat bizitzan nuen, baina nik adarrak barkatu nituen, eta nire bikotekidea nik berari berdina egitearen beldurtzen. Orduan pertsona jeloskorra bihurtu zen, eta okerrena nire gurasoi eskutatu egin behar izan nien, ez zeatelako mutilagunik izaten uste. Banik egoera horren inguruan hitz egin nahi nuen. Banik ere egoera horren inguruan hitz egin nahi nuen. Orain dela gutxi arte ez idaten nire lagunen etxera lo egitera joaten uzten. Honekin lotuta nire ustez zorte handia izan dut nire gurasoak ez direlako batere zorrotzak. Oso harreman ona daukagu eta nirengan konfidantza handia dutenez mugikorra oso goiz eman zidaten. Inoiz eduki alduzue gurasoen kontrol mugikorrean, niri eman zidatenetik Family Link aplikazioa instalatu zidaten, eta nik egindako guztia kontrolatzen zidaten. Erabiltzen nuen denbora, norekin hitz egiten nuen, zertan aritzen nintzen, eta bar. Nire ustez, mugikorrean hainbeste kontrola izateak zure gurasoekin daukazun harremanaren araberakoa da. Adibidez, zuk lehen esan bezala, zure gurasoekin konfidantza handia duzunez, ez duzu hainbesterainoko kontrolik izan. Baina nik kontrol handia eduki dut eta nire gurasoekin dudan harremana ona dela esango luke. Egitea da ez diogula guztia elkarri kontatzen, baina normala da, ez? Oraingoan zuri arrazoia ematen dizut. Nire kasuan oso harreman ona daukat gurasoekin. Eta badaude gauza asko ez dizkiedanak kontatzen, ez konfidantza faltagatik, baizik eta nire pribatasunagatik. Banik orain dela gutxi kontatu nien nire gurasoi Ribadeoko mutilaguna neukala. Ribadeo udaran oporretan joaten aitzen herri txiki bat da, Galizian. Txikitatik lagunak izan gara, bizilagunak ginelako eta uda honetatik elkarrekin gaude. Baina egia da baditu dala lagunak erantzunez geroz eta gehiago ekiten diotela. Aitortu berra daukat ni horrelako naizela. Ni oso urduri jartzen naiz jendeak ez erantzuteak. Azken finean eguna pasatzen dugu mugikorrarekin. Mugikorrari begira, beraz. Baztertuta edo ignoratuta sentitzen naiz. Baina ezin duzu horrela pentsatu. Egunean zehar milaka gauza gerta daitezke mugikorra alde batera uzteko. Beraz, edonork erantzuten ez badizu, bere egoeran pentsatzen saiatu beharko zinateke. Bai, arrazoia daukazu, baina sentsazio hori izatea ezinbestekoa egiten zait asko saiatu arren. Baina egia esan nire mugikorrarekiko adikzio hori murrizten saiatzen ari. Ulertzen zaitut, gaur egun pantailak oso ugariak dira gure egunerokotasunean. Beraz, hauek ustea oso zaila egitea normala da. Eta honi lotuta gure laguntaldeak guregan eragiten duten presioa gu sare sozialak edukitzeko. Adibidez, ni nire taldeko azkena izan nintzen sare sozialak edukitzen, eta denek barre egin zidaten honengatik. Ni ere azkenetako bat izan nintzen, haien taldeak sortzen zituzten elkarri dazteko eta baztertu egiten ninduten. Honek, haiengan nuen konfidantza galtzera eraman ninduen eta taldetik irtetea erabaki nuen. Atzera begira niri sare sozialak oso goiz utzi zizkidaten eta nik onelako taldeak sortzen nituen. Ez genekien hainbesterainoko eragina zutela besteongan, baina orain zuk esaten duzula gure taldetik ere neska bat alde egin zuen. Zuek horrelakorik bizi alduzue? Zoritzarrez bai, baina ez lagun taldearekin, izandako neska lagun batekin. Nik ez nuen sare sozialik eta berak Instagramen bidez adarrak jarri zizkidan. Honen erruz pertsona oso jeloskorra bihurtu nintzen eta izandako hurrengo bikotekideekin asko kontrolatzen hasi nintzen. Nik ere horrelako egoera bat bizitzan nuen, baina nik adarrak barkatu nituen, eta nire bikotekidea nik berari berdina egitearen beldurtzen. Orduan pertsona jeloskorra bihurtu zen, eta okerrena
Nire gurasoi eskutatu egin behar izan nien, ez zeatelako mutilagunik izaten uste. Nik egoera horren inguruan hitz egin nahi nuen. Nik ere egoera horren inguruan hitz egin nahi nuen. Orain dela gutxi arte ez zidaten nire lagunen etxera lo egitera joaten uzten. Honekin lotuta, nire ustez zorte handia izan dut nire gurasoak ez direlako batere zorrotzak. Oso harreman ona daukagu eta nirengan konfidantza handia dutenez mugikorra oso goiz eman zidaten. Inoiz eduki alduzue gurasoen kontrol mugikorrean, niri eman zidatenetik Family Link aplikazioa instalatu zidaten, eta nik egindako guztia kontratzen zidaten. Erabiltzen nuen denbora, norekin hitz egiten nuen, zertan aritzen nintzen, eta bar. Nire ustez, mugikorrean hainbeste kontrola izateak zure gurasoekin daukazun harremanaren araberakoa da. Adibidez, zuk lehen esan bezala, zure gurasoekin konfidantza handia duzunez, ez duzu hainbesterainoko kontrolik izan. Baina nik kontrol handia eduki dut eta nire gurasoekin dudan harremana ona dela esango luke. Egirea da ez diogula guztia elkarri kontatzen, baina normala da, ez? Oraingoan zuri arrazoia ematen dizut. Nire kasuan oso harreman ona daukat gurasoekin. Eta badaude gauza asko ez dizkiedanak kontatzen, ez konfidantza faltagatik, baizik eta nire pribatasunagatik. Nik orain dela gutxi kontatu nien nire gurasoi Ribadeoko mutilaguna neukala. Ribadeo udaran oporretan joaten aitzen herri txiki bat da, Galizian. Txikitatik lagunak izan gara, bizilagunak ginelako eta uda honetatik elkarrekin gaude. Nik ere honelako harreman bat izan nuen eta ez da desanimatzeagatik, baina ez zen oso ongi atera. Beraz nik horrelako harreman mota ez ditut inoiz defendatuko. Azken finean honelako harreman bat eramateko oso adimen emozionala handia eduki behar duzu, oso gutxi ikusten duzuelako elkar. Ez nago zurekin ados, sarreran diogun bezala, harreman guztiak konfidantzan oinarritzen dira. Beraz, beste leku bateko pertsona batekin hasteko gai bazara, berarengan konfidantza handia duzulako da. Beraz, ez ditut jarrerari eloskorrak ulertzen. Nire irudiko, harreman on bat edukitzeko, harreman afektiboa izatea ezinbestekoa da. Eta olortzeko elkar ikustea eta plan berriak sortzea funtsezkoa da. Ekipo, amaitzen joan behar dugu. Argi dago ikuspuntu oso desberdinak ditugula, baina oso elkarrizketa interesgarria eduki dugu. Zuei zer iruditu zaizue? Gaur gauza asko komentatu ditugu. Lagunak, familia, bikotarremanak eta sare sozialen eragina. Esango nuke guzti hau laburbiltzaren aldera nerabezaroan harremanak oso intentsuak direla, baita oso politik ere. Baliteke hori egia izatea, baina niretzat garrantzitsuena lagunei lehentasuna ematea da. Harreman romantikoak joan eta etorri baita itezke, baina lagunak beti hor egongo direlako. Nire ustetan familiaren papera ez dugu atzean utzi behar. Hazi ahala gurasoengandik urrundu egiten garelako eta eztabaidak areagotzen direlako, baina gure harremanen parte garrantzitsuena direla uste du. Eta bikote harremani dagokionez ez nago ados zuk esandakoarekin. Esango nuke errezagoa dela bikotekida betirako garatzea, lagunak baino eta gehiago adin hauetan. Pare bat urtetan unibertsitate desberdinetara joango garelako eta gure bideak batatuko direlako. Honekin ez nago batea ados. Gaur egun gizarteari esker edo zeinekin komunikatu gaitezkelako sare sozialei esker eta harreman horiek mantendu ditzakegu inolako distantziarik egon ez balitz bezala. Laburbilduz, denok ados gaude puntu batean. Harreman osasuntsu batek konfidantza, komunikazioa eta respetua behar ditu. Eta ezertarako presiorik ez edukitzeak elkar entzutea eta norberaren mugak argi egotea. Beraz, hau izan da gure gaurko saioa, nerabeak eta harremana gaiaren inguruan. Espero dugu zuei ere pentsaraztea eta beharrezkoa balitz zuen harremanak beste modu batean ikustea eta zaintzea. Espero dugu gaurko saioa zuen gustoko izatea. Mila esker entzuteagatik. Agur! Nora noa hemendik, ez dut beste biderik. Ez dut besterik, atea jo duzu berri. Badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nabil. Gaua luzea da oraindik, ez zaitez urrundu nigandik. Nola amaituko den nahiago dut ez jakin.
Mila esker gurekin egoteagatik. Jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz. Baina, horrengora arte.